Asko kostatu zaizue, farmazian ditugun estudietara heltzea? Beno, egia esan asko ez. Aukeratu bat. Hau. Ben ondo, galderekin hasiko gara. 80. hamarkadan itzelezko mobida zegoen Madrilen, baina gu Euskal Herrian sendatuko gara. Euro baten truke abestu behar dituzue. 80. hamarkadako marrazki bizionen abestiak. Bat biru, kolkoan bete diru. Dota, dota, dodo dubida, dodo dubida, dubidota con na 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 na. La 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 la, la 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 la, la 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 la, aitonak ota edazu. Ametsak ez dauka inongo mugarik eta nik aldegin nahi nuke hemendik na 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 benetan gogorra eta ausarta. Na na na, na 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 na. Ez, movida itzelean sartu zara. Hori, Alaskaren abestia da. 3 erantzun zuzen. Bider, euro bat bakoitza. 3 euro! Beste bat? Hau. Vale. Azkenengo galdera. 30 euroren truke, 80. hamarkadan ikusten ziren serieak eta protagonistak. Esan beharko dituzue, bat biru, kolkoan bete diru. Diana, V. Donovan, V. Alf. Jamie Summers, emakume bionikoa. MacGyver. Amanda Woodward, Melrose Place. Ez, Melrose Placeik ez dauka Placeik 80. hamarkadan. Bost erantzun zuzen. 30 euro gaitik bakoitza. 150 euro! Zorionak, Alfonso, zorionak, Paula, irabazitu zuen! Bai, eske gu HBO-ra joan ginen horregaitak iguain beste, Maira. Ez, OH-ora! Ah! Vale, HBO-ra. Vale.